taldea deitu gintuen gaurkorako bilera batera, zerbitzuaren ikuspegiaren trukaketa bat egiteko, eta bueno, ba, bilera honetatik argi atera duguna da, ikuspegi oso desberdina dauzkagula. Diputazioak edo aldundiko arduradunek gauza bat saltzen ziguten bitartean, ikusi dugu hemen pankartaren atzean suhiltzaile zerbitzuko atal desberdinetako ordezkari guztiak geundela, eta ez etorrela bat beraiek irudikatzen dutenarekin. Eta bueno, atera dugun ondorioa izan da, ba, konpontzeko eta lantzeko gauza asko dauzkagula, eta bi bilera berriren deialdia mahai gainean jarri da, ba, egoera horrei aurre egiteko.